ongitazo. Ongi zer moduz? Ondo. Bandiko? Eixi lasai, Amaia. Hementxe. Hemen goxo egongo zara. Hemen zaude, Amaia, oraindik ez dugu sinesten, hemen zaudenik. Ni pesto minio, zinez. Oraindik ez. Minio, bai, azkenien 5 urte izen direan, eta oin, bueno, oitzen bizi barrira. Bai, eta agian jendeak pentsatu dezake oso pozik itzuli zarela, eta bar, itzuliko zinen, baina gogorra izan da itzulera? Bai, nip itzuli gara nire zenarran lana gaitzik, beti jakindot noiz buelteko nintzela, baina ni gustora egona zan, bai, eta orduan, bueno, duelo apur bat, bai, olako dolu prozesu bat be eukidot, ez da, zehain gustora egona zen irizdeatzien itzi, eta oin hemen da barriro hastie. Ze bai, etxera etorri naz, baina etzi ez da lehen zan, etzie edo ni ez naz lehengo Amaia, orduen, klaro, da prozesu bat eta barriro itzi beste bizimodu batera, baina, bueno, ondo, lagunek, familizde, hori dana hemen dago, ez dake ondo. Begire egon gara, han gaur 8 gradu ikusi ditugu daudela, elur busti pixka bat ere bai, jarraitzen duzu, hango temperaturak, hango berriak... Hango hotza ez dut botaten faltan, hori da gauza bakarra igual faltan botaten ez dutena. Negue oso gogorra da, eta ganea gu kalien egoten gara, eta, bueno, edo egoten nintzen han 2 ordu kalien, eta bai. Askotan espanak bai izoztute, ezin mogidu. Berriz ere korrespontsal kanpora joan baldin baduzu, Roma, Atenas, edo beste norabaitako etorko zuz. Apelxiago, ez da? Canarias, edo haber zabaltzen bada ben. Adibidez. Korresponssalia bat. Bueno, baitugu beste 2 berri emaile saio honetan, 2 berri emaile biurri eta datozela, biba Aitor Manterola eta biba Mikel Elizegi, biba Happy Punk. Frank Sinatra, zer modu zaudete? Arratxaldeon. Ze kanta polita, Frank Sinatra. Egia da, bai. Bai, asko gustatzen zen. Bai, ez da? Kanto batez ere. Bai. Elizegi, zure eskatuko balizute temagune gaurko edo biharko egunean ITB-ko korresponsalia bat egiteko? Non izango zinateke berri emaia? Nora joango zinateke? Nina Parrara, Iruñera. Bai, Nina Parra naiz eta bertan. Bueno, Iruñatik? Bai, Iruñatik zuzen. Han ere behar dira, ez da? Bertako berriak, bai. Bertako berriak, han bertako. Ondon, bai. Bertatik ez dut urruti joan nahi. New York asko gustatuko litzaidak, pixkate gona izberarekin hitz egiten, baina oso ondia da. Oso ondia da, New Yorktan nian galdi ingo nitzake. Google Mapsekin atope bile barata ni erotuko nitzake. Iruñan bertan. Iruñan bertan oso ondo. Eta zuk, Aitor, zu dantzaria zara, New Yorken musikalak oso ezagunak eta oso famatuak dira. Egingo zenuke musikal bat Broadwayn, adibidez? New Yorkenan. New Yorkenan. Joango zinake New Yorkera? Ara ez. Urruti, marra. Bai, bez urruti. Zergatik? Nire jod, hemen eskelerrian. Adibidez. Ongi. Adibidez. Baina Londresen ere gontzinen, ez? Bai. Begira, Londresen egon da. Eta ondo, ez? Bai. Oso ongi. Urruti da. Oso ongi. Urrutia. Tira, Amaia, Sinatrak abesten zuen New Yorken lor banezake edonon lortu dezaket. Bai, hori esaten da. New York zer da munduko hiriburuetako bat? Nire ustez, bai, niretzat amets bat izan da New Yorkeko korrespontsala izetie, zenik txikitzutatik eukidoten amets bat izan da. Inoizen aben imaginekoan amaitzuko nabela, baina bai, da hiri bat, jente askok, ez dut esango mundu guztizek, baina jente askok gure dabena joan bertara, euren ametsak betetan, adibidezuek esan dozue Broadwayeko artistatatik hasi eta ez dakit Wall Streeteko finantza munduko langileetara arte. Orduen nik bai uste dela jentiek ametsak betetako hiri bat. Eta nolakoa da New Yorken zure egun bat? Zure egunerokotasuna? Nire egunerokoa zan, ni goizaldeko 5 erdizdetan esnatzen nintzen, ordutegi aldaketa gaitik, eta adibidez, amengo zuen eguerdiko albistegietan zeuzer eukitzen baneban, ni egoten nintzen zuzenien goizaiko 8 eta 9. Eta gero, urrengo gaueko albistegizdetarako prestatu lana, eukitzen abezen 3 ordu libre arratsaldetan, nire arratsaldeko 4etatik 7etara, eta ja iluntzeko 7etan, ipintzen nintzen irratiekin urrengo egunerako. Orduen askotan zan, goizaldeko 5 erdizetatik 11etara lanien, asteburu barik, eta bai. Etengabe? Bai, azu New Yorkera zoa zenien edo korresponssalia batera zoa zenien badakizu zetan zoa zen, eta nik hori
jakinaben, eta bai, askotan da, hori, astelenetik igandera lanien, baina gero astelenien barriro lana, eta bai, irratiak, telebista, eta holan. Eta posible da deskonektatzea pixka bat, Amaia? Bai, bueno, ez. Behar da, posible da, mobile izten badozu alde batera, baina, azkenien, ezke, zure egun librietan bebai, une oro zauz, mugikorrien alertak aiegeta jatzu, ze albiste paseu diren, joniakorretan, azoporretan joaten nintzenienan estatu batuetan, esaten aben, mesedez, ez pasetie, zezan olako erruduntasun sentimentu bat, albisteren bat nau galtzen, eta bai, gatzadak, deskonekteti horregaitzik, azkenien mobile aldien badekozu, deskonekten aben bider bakarra izen zan, Mexikora joan nintzen oporretan, eta naben eukiko berturarik, eta esan aben babitxu, edarto. Orduan zure familia ere ohituta egongo zen, ez da, desorduetako telefono deietara? Bai, nire familizek merito itzela eukideuz. Asko maite zaitu. Asko maite zaitu, ez da? Zer, remediz doze. Etzetik, seme bat deko guguk, zenarragaz eta nire semiegaz joan nintzen, eta bai, izan une oro etzien lanien egotia irratiko kronikak eitzen, eta nire umie joan zan urte betegaz. Eta orduen hori izan da etzien ikusi da bena, eta berak adibidez mikrofonoak eta eukitzen abezenan, hartzen man mikrofonoa eta niri imitetako esaten man beti. New York, Amaia Uribe, Donald Trump. Gure New Yorkeko arraine deitzen zan Donald. Esan zaten Markel mesedez aukeratu beste izen bat ez Donald. Eta gero komentario pila bat eukitzen bazen beste umeiekaz, ez dakit politikariz deri buruz eitzen ban berba, eta hola, esaten ondo informeneko umie behintzet. Bai. Bost urte pasa dituzu, zenbat gertakari garantzitsu, ez? Esaterako hauteskundeak, ez? Bilendakari, Donald Trump, Joe Biden, gauza asko gertatu dira. Black Lives Matter, Hurakan bi, beti esaten dut Hurakanan niretzako salako lan pelikulatan ikusten aben zeuzerbe bai, etxe zurizde, Oskarrak, bai, albiste pila bat. Hemen ikusten zaitugu ez da hauteskundeetako kontestuetan, eta ikusten ditugu irudiak, kazetari bezala nolako izan da hauteskundeen berri ematea? Da, pelikula baten egongo banintzen moduen askotan, ez da? Azkenien, pelikulatan ikusten dugun hori bizitzi gertutik eta ikusti ez estatu batuetan danada handizde, danada show bat. Orden, hauteskundiek ziren show politiko bat, eta dana hitzen dabe dana dau preparetat telebistarako eta gentieri mezuelarazteko. Eta gero zenbat diru, zenbat baliabide erabiltzen da bien, bazan olako herrialde erraldoi baten barruen egoti, eta bai, niretzako gozamen itzela. Zutango kazetaritza eta hemengo kazetaritza desberdina da? Han baliabide asko da, hori da. Hombre, han CNN katekoak joaten ziren furgoneta bat, 40 pertsona, nik bakarrik eitzen aden lan aitzeko. Eta informazioari lortzeko oztopo asko izan dituzu edo ras lortzen da informazioa? Ez, oso kanalizeta da. Bueno, desberdinduko nabezen Trumpen aroa eta Bidenen aroa. Trumpegaz danazan Twitter bidez. Orduen, horregaitzik esan dutzut beti alertak eukitzen abezela. Orduen, Trumpek iragarpen danak eitzen bazen Twitter bidez. Edo zein momentutan, igual goizaldeko ordu bizdetan, derrepente zozer iragartzen ban. Orduen, Trumpen aroan zan zoramena eta denpora osoan lanien. Zeberak nahi ban une oro egon komunikabidietan. Eta gero Bidenegaz, bere bozera maiek emoten dugu egunero prentzaurreko bat, eta hori bai ordenatu hau behintzet. Badakigu Twitterreri begire ez garela egon bihar Bidenegaz. Trump aipatu duzula, berrian emandako elkarrezketan esan zenuen, Trumpek kalte handia egin diola kazetaritzari, zergatik? Azkenien Trump izen zalako fake news esaten hasi zana, eta hor gentien artien sortu ban olako sinesmen bat kasetariz guzurre esaten gabizela, edo informazioa faltzututen gabizela, eta azkenien ikusi zan arriskutsuena bera izen zala, eta hori Kapitolioko oldarraldizen ikusi gendun. Eta bebai nik uste dut Trumpek jakin bala oso ondo kazetarizek erabiltzen beran aldeko kanpaina politikoa itzeko. Trumpek irabazi ban neurri baten une oro jakin balako titularratan egoten. Eta orduen, igual gu konturatu barik bere Trumpan
jauzi ginen. Orduen uste dut, kazetaritzeri kalte indotzola. Fake news aipatu duzu, teknika horrek kazetariari oraindik eta adiago egoteko eskatzen dio? Bai, azkenien informazioa kontrastauen bihar zan, eta bat ez be hori esaten adena, ez da, Trumpen aroan eta txio baten iragartzen man hori benetan jakinen bihar gendun, ia beteko ban, ia zer dan, ze, klaro, 140 karakteretan ez dugu informaziorik emoten, orden bai, nahiko komplikau esan Trumpen aroan informazio zuzena emotie, beran aldetik ezalako egoten azalpen askorik titularra bakarrik. Eta hango lagunekin zer moduz, bereiek, noski, bazekiten zu Euskal Herriko berri emailea zinela, hori nola ikusten zuten? Lagundanak engantzetan abezen reportajietan agertzeko orduen, beti egoten ziren danak, aber amaiak zerrezkatzen dozkun, bai. Bueno, han ezagutu dotez, lagun euskaldunek beuki dotez, nik ezagutu nabezen lehenguak euskaldunek izen ziren, eta beti izan dut, kuadrilla euskaldun bat euki dotela han eta eskerrak, ez da, ze horrek bai sentiarazi dozte etxien egoten. Eta gero, mundu osoko jentia, azkenien New Yorken 800 hizkuntza eitzen dire berba. Orduen, han... 800 hizkuntza. Have you learned English? Bai. Zer remedizo, ez da? Zer? Zer remedio. Bai, zer remedio. Ez que uste duen ingeles ez esan zuela zerbait, horregatik zer remedio, ez desenteatu. Uste duen zerbait ingeles ez esan zenula. Bai, niri azentorik eiat geratu, nire bieri apur bat, baina beharra, ez da ingeles ikastea. Zer remedio, bai, einen bier, bai. Bale. Bizi izan duzun beste zerbait da Kapitolioaren erasoa, ez da? Euskal Herri zen egon nintzen. Bai, ze justo izan zen pandemia guztizen ezin izen nintzen etxera etorri, eta, bueno, gabon horretan famili kontu egaitzek eta etorri biarri zen nintzen, eta bihar gendun enbajadako baimen berezi bat bueltan joateko, eta niri esan heldu zazoiz. Orduen, Kapitolioko oldarraldia pasezan ni egon nintzen nire Euskal Herriko etxeko telebistan ikusten da esaten nuen. Kristonpenakin? Zertan lasai edo ederretik libratu naiz? Ez, esaten zeitzen dut amen, nahi dut egon hor kontetan. Eta gero burrengo egunien Bilbora joan nintzen lanien, eta ja 2 egunetara buelten nintzen, eta ja Washingtonera joan nintzen, baina bai. Hori da nire geratu jazten arantza handizena, bertan ez egoti bai hori, une oro nahi dugulako, ez da esaten dozuna, azkenien gauz lanera hain engantzeta, edozein albiste galtzen dozula, mine hitzen du, klaro, Kapitolioko oldarraldia galtziek gehiza. Egun horretan nintzen egon, gero tokei azten horreri buruz berba izia. Zuretzako master bat izan da, unibertsitate bat izan da. Ez que beti esaten dut, egin dutela master bat ze tokei azte berba itzie, politika, kultura, ekonomia, eta ez bakarrik estatu batueri buruz, mundu osoko gatazkari buruz, han nazio batuak dauz, gero etxe zurize betideko zerezana mundu osoko gatazkatan, eta niretzat izan da master bat eta opari bat. Etxe zurian barruan egon zara? Bai. Ketxoio, nik dira, horra bankatuko litzatake. Kontu eda, etxe zurizen normalien kasetarizok Juan Algaren leku eda prentza aretoa, eta hor justo dau bulego bala dala Bidenen bulegoa. Eta hor aurrien eta bai egoten gara, nire azkenengo egunien, nik horregaitzik zaten dut, Biden niri agurtzen urten zala, nire azkenengo egunien eukinaden zuzenekoa etxe zurizen, eta Bidenek ez dau prentzaurrekorik emoten, egun horretan prentzaurrekoa emon ban, etxe zuri barruen, eraikin barruen, ez prentza aretoan, gu egoten garen lekuen. Eta orduen pasilloa eta tijoateko aukeri eukinaden, egon ziren Obama eta nargazkizek eta, Bidenen prentzaurrekoan egoteko aukeri, orduen beti zato, Bidenek behintzet, agurrez azten, bai.